Ba, nolabait gure eguneroko lana, ba, bueno, jakinarazteko jendeari, jendea ezagutzeko zer egiten dugun eta zer garrantzia daukan egunero egiten duguna, eta bestalde bate ahotsa entzuteko eta ikustezinak ez izateko, ze ikusten dugu gure lanbidea hiltzen uzten ari dela Araban, gero eta garrantzi gutxiago ematen dute gure agintariek, eta horren froga da, ba, nola geratu garen izatarrantzako atalean, ez? Sei basozein bakarrik Araba osorako. Elkartean, oraindik ez gaude basozein guztiok, uneko 70 edo, gutxi gora bera gaude. Hasi berria gara eta, bueno, pentsatzen dugu, ba, bueno, izan daitekela gure etzako, ba, tresna on bat, ba, pixka bat gure egoera hobetzeko.